Sarreran esan da bezala, gaurko platerak izango dira japoniarrak. Bai, gaur ozta be astelenin moduen, gaur be platerak japoniarrak izango die. Hori da. Da Junfai sukalde buru ator da gaur, niri laguntzen. Oso ondo. Izena nola du izena, platera honek? Honeteko egaluzaeren tartarra deitzen dago. Tartarra, bale ba. Osagaiak esango dizkizuet. Ziratxa Tailandiako pikantea, txitximi, erromero oliba olioa, aguakatea, baratxuri freskoak, atun gorria, maioniza japoniarra, gazta krema, gaizkata arrabak eta soja. Osagaiak esan ondoren, hasiera emango diogu. Bai, bueno, bordin Junfaiek engozku gaur platera. Danik azalduko dut apurbet. Bai, pixka lagundu. Bol bat emongo zet. Zuretzako izan da maixua, ez? Bai, ni beraz hasi niken sukalde japoniarra ikesten. Da, bueno, oingo dagoena da, aguakateaz tartarraren hogea edo basi edo, ingo deu. Ondo. Kutxillo ere benetan berezia ekarri du, Berezia da zorrotza. Honek Bai. kutxilloak usu badeko izena. Da, bueno, erabiltzen da batez ere baraziak eta ebateko. Ebakitzeko, ez da? Bai. Hori beran Japoniatik berak medidak hartu eta bialdo ebazan funda... Funda berak... Bai, berak medidak hartu da hori bialdutzie Japonetik, onaino. Neurriak hartu eta berak ara bialdu Bai. eta handikan honen ekarrita. Behan... Andri namak intuz hori. Margotu? Margotu. Eskuzindakoa, abeiraze barnizen, polita. Bai. Ondo. Maukati txiki moztuko deu. Gau platerrak honek arrakazta asko deko jatetxien. Hotza da, eta bueno, azken arrain bero fregitu barik eta lan gordinita huela jateko beste era bata. Bai. Hora, izan baita ere beste aukera badaukazuela igeretxen, adibidez eskontza dianian, koktel moduan, gero izaten da baita ere bazkaldu ondoren, zortzira behatzitan rezena esaten dan horietakoak, afai merienda bezala. Bodatan da, normalen hori, igual jateko orduen da janda gero, atzaldan da, egoten da rezena, eta holanko... Hori da, eta igual askotan, tortilla eta ortai espiko eta bilatzen ditugun bezala, zuek hor joku desberdina dakazue, Bai. Aukeri dago bodan kanape moduen sushi jateko be aukeri dau. Bai. Da, bueno, hori da purbete dekune gauze diferenti edo, ez da? Diferentia, baina gaur egun, aurreko egunien esan ginen bezala, Japoniar sukaldaritza oso sartu dugu momentu honetan, eta toke desberdin bat, eskontzak adibidez toke desberdin bat, ezta? Hori da. Hori da. Oin gazta krema. Dituko dio. Bai. Eta maionesa apurbet. Japoniako maionesa. Bai, japoniarra berezia da. Berezia da. Zeuek erositen duzu horrela, ez dezu egiten. Hori guri Madrileko enpresa batek hartu dozku. Eta ze desberdintasun ikusten diozu? Uxua beho da, o ez dakit? Bueno, maionesa honek egin dana da gorringo bakarrik egiten da. Bai. Da zuringoa alde batera izten da. Gero mustarda hori apurtxu bete gehitzen zako, da azkenien sake pikin bet. Sake pikin bat. Da orduan hori de diferentzia. Hori da, sake badakizue... Arrozaren fermentazioetik datorren edarize, bertako ardoa antzerakoa edo dana. Bai, aurreko gunean porratu egin bizko bat. Hori da. Apurbete gabokatek izau gehitutxo. Itzen larre urkute onda. Bai. Bai, Junfaiek badaki hemen sukaldian habilidadia badu, Kutxilloak ere benetan onak. Horrek asko laguntzen du kutxillo onak egitzea, baina, ikusten zaio habilidadia baduela. Oin egaluze gorria moztuko deu. Beste kutxillo bat atea digu. Horre kutxilloak janagi badeko izena. Da, arrainek eta bateko espeziala da, japoniarrek erabiltzen dagoena. Horrek aiztorreteko bakarrik filoa alde batetik zorrotzen da. Bai. Ze arraine bateko horrezek bakarrik alde bat zorroztu bide. Ira.
Eta japonetik enekarri ditu. Hau japonetik eskatu baina internetetik, da, bueno, honen prezisioa, 6 eurokoa da. 6 euro? Bai. Ez da gutxi beha, Así que jaboten dauz, beran alabi Atun baino... gorria garestia, kutsilloa garestia. Alabi baino, bera baino beto jaboten dugu kutsilloa. Inok ikutzen badeu, zukaldien da gauzenin da galdetun bizako aldote kutsillo erabili, eta ostantziene kontuz. Beraz, bai igual. Bai. Baina begira, nahi izan eskolako kutsillo bat erosi, beak esan dute, interneten erostea badago. Gu bezala, gu interneten gaude, eta baita ere kutsilloak ere, bai. Hemen, dana dakau interneten. Ikusten dugu, agalu zabe, apurka-apurke mozten doa, txiki-txiki. Bai. Gustu ematen du, bai ikustia, eta nola mozten duen ere, bai, horrekin lan egitea, kutsillo horrekin. Bai. Azken, kutsillo esamat eta zorretz hau eto moztu. Gero kontuz, ekibide atzamarrak ebateko, be? Hala. Honekin tartar bat egin dugu, tartara badakizue dela gordinik. Gordinik jati, Apur bete, bueno, hori gatzaz da... Gero spinolio bat egiten da, hori da, pixkat fin-fina, eta bueno, horrekin ematen dio, ez da egosi puntu bat, baina aldaketa bat. Bai gordinen sensaziorik entzen dio. Ez, ospine ez, txan, gozo bat. Ospine bat atezako ja, ez da ceviche bat, ez da tartarra. Orduan diferente da. Bale. Ospine olioa son litzeko botako. Arek bai, oza, cevicheetan apur beta aldatu ikin da eraldaketa goten da, baina honetan ez. Jarki ba, gu beti ikasten, ikusten zuen. Beste pauz bat, haukenduko dioten mendik. Baina berakatze... Berakatza freskoa. Zuek baratzu izatez gu berakatza. Bai. Moztuko deu, txiki-txiki bai. Aurreko egunean egin ginen baita ere, Japoniako pare bat plater, eta gogoratu, igeretxek aukera hori ematen digula, eta berta junezkeo bazkaltzea ikusi egiten da nola egiten duen lana. Aukera, sukaldean, daukate lehio bat, ikusten dugu nola egiten duen, lana, antxen zuzenean, ezta? Bai, handeko lehio bat, jente gehien azta, normalien ez da urratzen ikusten, baina jente batzuk eta etortzen ikusten da, bueno, neko eguntzako be esperientzi barriz da, eta... Hori da. Bueno, honi gotzona da soja purbete gehituko dutu. Gaizkata arrabiak gehitu ez gero. Eta espezie hauek, zitsimi izena dut? Zitsimi izena dute, 7 espezia die, bateratuta dauzenak, da japonetik datoz, honepe. Niko gusto pikante txumotetzi apurbet. Hemen zer da, mota desberdinetako espezie dana bat egin da, ez da? Dana bat egin da, bai. Bai. Nio nazketa hau etortzen daia, poto batian... Poto batian erozen daia, hori edozein Japoniako bai, gaur dendatan erozen egun, da. hori da, zitsimi, gogoratu guztiai. Nahi botako txona da Erromero... erromerezko olizo apurbet, gustu gozoa motetxo. Gatza apurbet. Gatza? Endara nastu. Atun gorria jateko beste erabat. Bai, jentik igual gorrinek eta ez da tributen jaten, baina, bueno. Gero eta gehiago, Gero eta gehiago jentik azkenean bakizu. Kulture ezberdinek eta gauze proben bidea. Hori da. Orain, aurkezpena egin dugu. Aurkezpena bai, platen Hemetxe izango da, aurkezpena? Bai. Bale, antxen. Lehenko aguakaten nazketa, pinuku hoge moduen. Bai. Bera, bega luzea, bera. Gorri-gorria, fresko-freskoa da. Kolorien antzematen zaio. Bega luzea eta horrek bakizu gordine jateko lehenko izostuen bidie, ostantzien... Koloria mantentzeko? Koloria mantentzeko eta orduan ekin dana da izostuen bide beti, koloria mantentzeko da anisakiz etorteko.
Hori da. Kontu handiz ibilbide. Bai, gaur egun bai. Hain letxuko esatiei ezberdinek ipingotzoz, guarnizio moduen, da dekorazio moduen. Dekorazioa eta gero hau jateko ere ondo. Oinonek alga wakame deki izenak, 3 alga ezberdin die. Di alga konbu, alga wakame, da gara alga. Da horren etekina da azukeria zein dauz, da olizoa gazeta. Eta bek etortzen di algabek aparte, eta gero zuek bat indituzu. Ez horrek ja... Irurak naztuta. Bai, guke bertan jatetzien, aparte badekuz irurak, baina hau ja preparazio hau enge etortzen da. Enge etortzen da. Gero bestiek separeta dekuzen nien da, beste elaboraketa batzutareko. Eta azukriakin da zuek enazten dezue baita ere? Hori enge etortzen da, ja. Horrela esin etortzen da. Hori fruteruek gaur egun, edozein jatetxetan da, egoten die, Oliz apurtxu bebotatxo, kolori emoteko eta... Pikantia. Pikantia, suabe, suabe, bai, espana. Nahiko. Horre bai, pika asko. Honek ulertu du, zen nahi duten ezan. Honeko ogizeke... Berezia baita ere, ezta? Berezia. Japonesa. Bueno, hau ogize ipingotzo guarnizio duen. Oliba zeineko ogize da. Bai. Apurubete bedarra pegadeko ze... Espezia batzuk baita ere. Espeziak, bueno, bedarrak aromatizante moduen, uste da moteko. Da, dekorazio erara edo egin guz. Apurbete... Dekorazio eta hori beak... Bai, kirrizkate, apurbete aguane kirrizkatzeko. Hori da, ze dotore ipinita. Bai, estetiko eta poliki da. Alturi emotetxo, platerari. Da honek diez, arrain egalariaren arrautzak. Oso koloritzua, Bai. Xapo. Hor da gure urko platera. Gaurko lehen da biziko platera. Begira, hemen barruan atun gorrila eta hemen ikusten duzue ze itxura honeko atun ekarri diguten, gorrila, eta hemendik hartutako zati batekin egindako tartarrea. Berehala daztatuko dut. Gure xefaren azken ukitua. Aguakatea zati txikitan egin, Japoniako maioneza eta gazta kremarekin nahaztu. Atun gorria zati txikitan egin, baratxuri freskoa, gaizkata arrabak, erromero oliba olioa eta zitsimi espeziak gehitu eta guztiak nahaztu. Koloretako urazak, olioaz eta ziratxa pikantearekin gozatu. Oliba ogia, wakame algak eta arrain egalarien arrabekin apaindu. Daztatzeko prest? Bai. Hone aurratuko dut. Esan berra daue gaizka arrainegik ekartzen dozkuela. Bai. Bilboko matikoko auzotik. Bai. Da, bueno, han dendi ebadeko, berak jatetxetara ekartzen dugu, dendi ebadeko, eta gudauenak arraine onak eta mariskoa eta jan, handeko jateko lekue. Modu honien, ez da? Bai. Bai, modu honien. Prezizioa, bueno, hori... Prezizioa, genero hona barimada badakit dano patin berdala, ez da? Bai. Hori da. Bueno, daztatzeko momentua. Ai, ze zaila palillo egin daztatzia. Baina, bueno, zaiatu ingo nahiz, Bueno, ja, 3. platerra dako zuta, ja. Apurke. Junfu, ez begiratu, Da, judo. A ver. Bai, jarri. Vale, ondo, begira, abilideza. Ez que txarra naiz, eta gero, telebista horrean, palilloak lan egitea guandik eta txarro, urduritasuna, klaro. Ez pentsa nire urdureten naiz, eta palilloak guandik eta gehiago, ondo. Fenomeno. A ver. Oso goxua, oso ona. Badu pikantien indarra, eta benetan originalare bai. Artista, Eskerrik asko. Oso ondo, begira, pixkanaka animatzen nahi da. Zuek aurrean eta bigarrengo platerian, euskaraz, jun, pai. Bagator.